Jolas dendetako gabonetako katalogoek bereizten dituzten rolak. Sukaldetxoak neskentzat eta bizikletak mutilentzat. Emakume perfektu eta irrealaren irudia betetzeko inposaketa. Ondo depilatua, ondo jantzia, ondo orrastua, ondo makillatua. Amatasun grin derrigortua. Ama izateko beharra edukitzea edo gutxienez nahia izatea. Eta behin ama izan da oztopoi aurre egitea, bereziki alor profesionalean. Emakumea objektu sexual izatea, beti erakargarri eta sexy, baina xume eta monogamo. Gure baimenik gabe, gure gorputza begiratu, komentatu eta ikutzeko gizartean dagoen eskubide implizitua. Gure hileroko zikin eta kiraztunaren tabua, gu lotzaraziz eta berau eskutatu nahirik. Norbanakoaren sexualitatea eta elkarbanatutakoa auzian jartzea, alusakil dikotomiatik kanpo geratzen den bakoitzean. Bai kultura, bai kirol arloetan emakume profesionalek duten gutxiespen soziala. Eta komunikabideek ematen duten tratu bereizgarria. 2017an lanbera burutzagatik, 123,5ko soldata desberdintasuna egotea gizon eta emakumeen artean, 2010etik hona gora egin duen zifra. Goi-kargu publikoak bere gehiengoan gizonak izatea. Gune erabakigarrietan emakumeen ordezkapena kolokan jarriz. Urte honetan gaur daino, 55 emakume erail izana berbikote edo bikotekide hoiek, 720 azken hamarkadan. Ezin ahaztu ditugu genero indarkeri bezala kontabilizatzen ez diren erailketak, hain zuzen bikote ez diren gizonek eraildako emakumeak. Pare bezala, Deustuko Gazte talde feminista bezala, emakumeok gure egunerokotasunean bizi ditugun indarkeria mota desberdinak plazaratu nahi ditugu. Goian aipatutakoak, gizarte heteropatriarkal honetan bizi ditugun egunerokotasunaren adibide hutsak dira. Gaurko eguna aldarrikapen eguna ere bada, eta emakumeok bideratzen eta protagonizatzen ditugun borrokak ikusarazi nahi ditugu. Orain dela gutxi, Bizkaiako zahar-egoitzetako langileen garaipena, adibidez. Plazara hurbiltzera gonbidatzen zaituztegu, tenderetea begiratu eta gure denuntzia eta aldarrikapenaren parte izatera. Elkarrekin eztabaidatzen, hausnartzen, saretzen garen emakumeak gara. Egunero moldeak apurtzen saiatu, gure burua ahaldundu eta diskurtsoa ozen oihukatzen dugunak. Naskatuta gaude, kaleak, etxeak, tabernak, militantzia esparruak, bete eta gureak bihurtuko ditugu.